Bueno, pues udalbiltzako lehendakaria izango naiz datozen urteetan. Berez, bueno, ba txorderagilean bi urte eman ditut lanean eta ba proposatu zitzaidanean onartu nuen. Berez, orain arte irakaskuntzan ibili naiz lanean eta hori bateratu dut Arakaldoko alkatetzarekin. Eta bueno, ba honek suposatzen dit nire eginkizunean, ohiko eginkizunean pausa bat edo beste lan mota bat eta bueno, baita ere nik uste dut hori norberarentzat pues ondo datorrela, bai egia dela ba bueno, denbora libraren aldetik estuago ibiliko naizela eta ez dela ineroso izango, baina pausa bat ondo dator bai. Bueno, ba estatu gintzaren aldetik guztiz partekatzen dut planteatzen den estrategia konfederala estatua lortzeko bidean, baina bai uste dut estrategia horrek daukala arrisku bat eta da bueno, pues gaur egun zatiketa administratiboak berez ja dakarren lurralden arteko desoreka eta bueno, ba harreman eza edo areagotzea, arrakala hori areagotzea. Orduan estrategia konfederalarekin batera nik uste dut indartu behar dugula eta estrategia paralelo bat euskal herrigintza eta herrigintza eta naziogintza. Uste dut udalbiltzako hor ezinbesteko papera jokatu alduela eta nazio eraikuntzan eta herrigintzan sekulako tresna izan daitekeela gaur egun. Bai, bueno, gaur egun udalbiltzan ditugu lanildo nagusiak dira, bueno, pues alde batetik saretzea, bai udalerrien artean, hautetzien artean eta herritarren artean, eta lurraldeen arteko kohesioa lantzea. Eta gero bestetik daukagu tokiko garapena eta burujabetza. Hor adibidez, ari gara sakontzen asko elikadura burujabetzan, burujabetza energetikoan eta ekonomia eraldatzailean eta ekonomia burujabetzan. Besteak beste, horren arira ditugun proiektua dira ikerbiltza, non unibertsitateen jakintza eta udalerriak elkartzen diren, baitare hartu eman, non dauden udalerri ezberdinetan egin diren proiektu eraldatzaileak, biltegi bat, horre proiektua biltegian horberak implementatzeko beren udalerrietan. Gero baitare daukagu auspotu, non bueno, pues, horre kolatu kopekin eta kopergoita mazazpirekin ekonomia eraldatzailea ari gara lantzen pizka bat desoreka sozioekonomikoa duten lurraldeetan. Eta hie dira gure proiektu nagusiak. Bai, jarri genuen helburu bezala 1000 hautetzien atzikipena, langa hori gainditu da, baina gaur egun 1050 hautetzi ditugu, baina lare jarraitu nahi dugu ondino atzikitu ez diren hautetziei atzikitzeko animatzen eta bueno, atzikitu daitezela proiektuarekin badatozenak.